Ni Xabir Agote naiz eta Albaola Itsas Kultur Faktorian gaude, Pasaian. Euskaraldia, Albaolarentzat garrantzitsua da, Albaolan euskeraz lan egiten dugulako. Aldi berean, euskararen itsasoa ideia lantzen dugu Albaolan, eta hori da azken finean gure itsas historiarekin bat egiten dugunean konturatzen gera mendetan zehar euskarak garrantzia handia izan duela itsasoan. Urte batetik beste ez ditugu erronka berriak hartzen. Kontua da euskaraz bizitzea, hori da egiten duguna, herri ezberdinetako ikasleak ditugu, eta beti saiatzen gera beraiei euskararekiko gertutasun bat erresten edo albideratzen, ez? Albaolan bai gertatu zaigu, etorri izan zaigula, lanera, euskara ulertzen duen baten bat, baino sekula askatu etzana. Eta eskeoztik, gurekin lanean ari den eskeoztikan, guztiz askatuta dago eta normaltasun oso hitz egiten du euskeraz. Eta hori da Albaolaren testuinguru naturala esango nukenik. Orduan nolabait euskaraldiarekin bat egiten dugu egunerokotasunean, ez? Eta hori da niretzat gure gizartearen erronka. Hainbeste aldarrikatu beharrian, euskara aldarrikatu beharrian, euskaraz bizitzea. Badakigu hainbat lekuetan zoritxarrez gaur egun euskaraz bizitzeak suposatzen duela esfortzu gehigarri bat, nolabait esatearren, eta hori da Pasaian daukagun errealitatea, ez? Orduan hori da, euskarari eustea, eta azken finean hori bai dagoela gure esku, ez? Euskaldun izatea eta euskaraz bizitzea. Nik beste erakundei eskatu nieke bat egitea euskaraldiaren helburuarekin, alegia arigunea izatearen deklarazioa edo nahia, baina batez ere euskaraz bizitzea. Eta euskara izatea egunerokotasunean komunikatzeko hizkuntza.